Kaixo, Koldo naiz, eta hau Euskara Okei kanala da, Euskara Zuzenaren kanala. Nahi izan aditza erabiltzen dugunean, esan dezaket nahi dut etxean geratu, baina baita nahi dut etxean geratzea. Baina esan nahia desberdina da. Lehendabizikoan pertsona bakarra agertzen da esaldi horretan, ni. Nik nahi dut etxean geratu. Ni etxean geratu. Eta bestean, bigarren perpausean, perpaus osagarrian, subjektua beste bat da, adibidez, gu. Nahi dut gu etxean geratzea. Erdaraz ere bereizten dugu, quiero quedarme en casa y quiero que nos quedemos en casa. Horrela, erabiltzen dugu euskeraz. Nahiago izan aditzarekin berdin da, naiz eta euskaldun askok sistematikoki bietan berdin esaten dut. Nahiago dut etxean geratzea, bai ni bakarrik edo bai gu ere bai. Hau da, prefiero quedarme en casa eta prefiero que nos quedemos en casa berdin esaten duten. Nahiago dut etxean geratzea. Baina modu zuzena da nahi izan aditza bezalaxe. Bereiztea, nahiago dut etxean geratu, ni, edo nahiago dut gu etxean geratzea. Hori da, erabilera zuzena. Agur.